Kaixo, ospitaleko sendagile, erizain laguntzaile, zeladore, garbitzaile, sukaldari, zerbitzari, administrari eta langile guztiei. Eskerrik asko, Sudurgorrion eta gure etxeko koronavirusaren partetik. Esan nahi dizuegu, mila milioi eskerrik asko. Ospitalean dauden gaixoak eta gu denak zaintzagatik eta osatzen laguntzagatik. Daukazuen maitasuna, jakinduria, ilusioa eta barruan daukazuen guztia ematen diguzuelako. Eta zuen lagunak, azeitura, babarunak, urdeapiko kroketak eta txorizo pamplonak izango gara beti. Izarrak zeruan, izarrak itxasuan, eta zuek gure bihotzetan, gure irri, kantu, dantza eta mets bakoitzean zaudete. Eta laizte iritsiko da unea kaletara eta plazetara aterako garena. Eta orduan bai gure musu eta besarkada guztiak emango dizkizuegula. Beno, hau pasuek, eutxi moreari eta zaindu!